Paula Casares naiz, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea, eta elebitasun goiztiarraren arloan, hizkuntza sozializazioaren esparruan, berezilaria edo ikertzailea. Nire saioan hizkuntzaz jabetzeko prozesuan laguntzen duten faktorei begiratu diet. Badakigu hizkuntza ikasten dugula, lehen hizkuntzaz ari garelarik behinpin, etxean, familiaren esparruan, baina bizi garen eremu eleaniztun honetan hizkuntza jabetzeko prozesua zabaltzen da berehala lehenbiziko hizkuntza horretatik edo hizkuntza hoietatik, etxean familia eremuan ikasten diren hizkuntza hoietatik. Batzutan euskara da etxean ikasten dena, baina haunitz kasutan ez da euskara etxean aurrek hartzen duten hizkuntza, eta hizkuntza hori hartuko dute eskolan, etxean gaztelania edo bertze hizkuntza bat hartzen dutelarik, eta berehala aurra hasiko da adierazten, hasiko da komunikatzen hizkuntza batean baino gehiagotan. Ikastaro honetan aztertu dugu bereziki eleaniztun bilakatzeko prozesu goiztiar horretan familiak nola laguntzen alduen. Familian edozein hizkuntza hitz eginta ere, hau da, euskara etxean hitz egiten den hizkuntza den kasuetan edo ez den kasuetan. Eta familiek euskarari dagokionez, baina edozein hizkuntza ikasteko prozesuari dagokionez ere, egiten alduten lan handia, motivazio lanean eta erabiltzeko aukerak emateko momentuan. Dudari gabe, euskara dakiten gurasoek bermatzen aldute euskara ikasten den hizkuntza lehena izatea edo etxean erabiltzen hizkuntzetako bat izatea. Baina euskara ez ongi dakiten familiek ere lan handia egiten aldute hartzen dituzten erabakien bidez eta aurrari prozesu horretan motivazio emateko bidearen medioz.